zazpigarren bideari ekin diogu. Ez da erraza Nafarroaren ekialdeak hartzen duen guztia deskribatzea. Erronkariko proiektuak ezagutuz hasi dugu bidea. Herri garapena zer den galdetuko balit norbaitek, despopulazioaren kontrako estrategiaz eta herri bizigarriez galdetuko balidate, Pirinioez hitz eginen nieke lehenik. Zerbitzu publikoen aldeko lanaz, batzarrez, konpromisoaz. No es fácil adquirir el compromiso, pero en ello estamos, regando las flores de cada rincón, por el desarrollo de un turismo sostenible con el entorno y las personas que viven en él, y siendo ejemplares en la lucha contra la despoblación y contra la falta de servicios al alcance de todas. Gartxoti buruz hitz eginen nuke, bertako janariaz, nekazaritza eta abeltzaintza jasangarriaz, kooperatibismoaz, eztabaidagune herritarrez eta parte hartze politiko eta sozialaz, bide berdeaz, arroiez, Nafarroa batzen duen transhumantziaz eta almadiez, volantez eta plaza publikoa hartzen duten emakume dantzariez. Garatu nahi duen lurraz biziraun baino, bizi nahi duenaz. Ahaztu gabe, aurrera bidearen aitzakiapean, itoizko urtegiak irentzitako herriak. Hori guztia ureztatzen baitu ekialdeak. Kanpinetik hasi eta kale berrietaraino. Eskoletatik, harrera sareetaraino. Desde las juntas hasta los castillos. Etorkizuna ureztatzen duen bideak izan dezala etorkizun duin eta oparoa.